Gaur, ekitaldi honetan, aintza eman nahi diogu euskal politika publikoek etengabeko hobekuntzarekin hartu duten konpromisoari. Emakume eta gizonen arteko berdintasunaren legearen ebaluazioaren emaitzak jakin berri ditugu. Ebaluazio honek agerian utzi du emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko legea erabilgarri eta eraginkorra izan dela. Erakutsi du, esparru juridiko baliagarria badela, eta baduela oraindik bidea aurrera egiteko eta berdintasunerako politikak indartzen jarraitzeko. Beste zerbait ere badio osku, legeak jendearen kontzientziazioa eta sentsibilitatea piztu duela berdintasun kontuen inguruan.